ikusten du dagoeneko Irukideko festa hasi dela frontoian, nola joan da kale gira eta nola ikusten duzu dagoela frontoia momentu honetan? Bueno, kale gira oso ondo junda, arazorik gabe, dena jumertzun bezala eta frontoia gainezka, eta bueno, arazorik gabe baita ere, dena oso ondo. Garai batean festa hau Irukide ikastetxean egiten zen, goran, eta orain berriz Beotibar frontoian, pentsatzen du gurasoek ere hau eskertuko dutela, ez? Bai, lehen egiten zen eskolapiotan, eskolapioak zirelako, baina orain nola denak batu egin ginen, orain dena hemen egiten dugu eta oso ondo. Primeran, eta gurasoek eskertzen dute. Horren beste ume izatea lan handia izango da, ez da gitzen badauden eta nola kontrolatzen dituzuen. Bai, bueno, ume gaude zazpireun gutxi gora bera, zazpireun, zortzireun tarte horretan. Eta zikloka gaude banatuta, eta, bueno, pues, ziklo bakoitza arduratzen da mozorroa erabakitzeaz eta egiteaz, eta gero irakasle bakoitzaren lana. Ba, ikusten dugu mozorra ezberdina daudela, ze mozorra daude gutxi gora bera? Bueno, aurtengo gaia izan da marrazki bizidunak, eta daude Bob Esponja txikienak, gero Irukiak, Biki Bikingoa, eta Jalbar, Arriketarrak, eta Olivia eta Popei, eta gero daude Kirikinokoak, Aixialdi taldekoak direla asteleneko jantzia, eta bueno, hemen ere parte hartzen dute. Eta orain, hau pentsatzen dut, eguardi parteraino edo iraungo duela, gurasoak ere ez dutela joan izango, eta ondoren, zerbait egiteko asmo duzu edo? Bueno, guk 11:30 bukatzen dugu, eta gero umeak ja banatzen ditugunean, gu gure aldetikan, bueno, elkarrekin bazkaltzen dugu, baina umeak ja bakoitza bere gurasoarekin. Irukide ikastetxeko festan gaudela, inauteritako festan, zenba demora pasa duzu hau prestatzen? Bueno, aste batzuk bai. No sé, erreixa bestela izan da, baina ez durrakin edo arazatzek eukiteu. Ikusten du bere disfrazak egin dituzuela, hau irakasleekin gelan egiten duzue, zuen kontura? Bai, ditugu arteko klaseak eta hor egiten ditu jantziak. Irakasleekin prestatzen dut eta horretekea lan egiten. Zai egiten zaizue? Bueno, ondo pasatzea bakarra ez da egit. Garai batean gainera, goiko ikastetxean egiten zen, orain frontoian egiten da, pentsatzen dut gurasoak ere askoz gustorago horrelako ekitaldi handi batekin. Bai, nire ustez gustogo daudela eta hemen eixerriekoekin ondo daudela. Eta zuek zer daukazue prestatuta orain? Dantza badaukau, eta ez dakit. Ze musika izango duzu, Arriketarrena bai, marrazki bizidunena. Olivia eta Popeye bikote bat badugula hemen, noiz, nola eta zer moduz joan zaizue horrelako jantziak prestatzen? Nola marrazki bizidun eta zatera barriñan, hola atera geha. Beraz, denak marrazki bizidun ezberdinetaz zaudete, ezta? Aurrena guri esan ziguen ekartzeko etxetik gauza batzuk eta gero eskolan intzitugun beste gauza batzuk zailago dianak. Eta ikusten dugu gainera, paperak aldatuta, ez? Mutilak Oliviaz jantzi zaretela eta neskak Popeye, zerbait bereziagatik edo? Bai, divertigarria iteko. Eta orain zer duzu prestatuta? Dantza. Dantza zaila da? Ez. Divertigarria. Beraz, gurasoak ere ondo pasako dute gorkon zuekin. Bai, eta gaina, pikote bezala ateratzea eta eskuan mandata asko matea.